ahotsa.info. Behartuak egon dira itxuraldaketa operazio bat antolatzera. Guztiz anakronikoa eta ez demokratikoa den instituzio honen erorketa ekiditeko. Bipartidismoak Europar hauteskundeetan jasan duen porrotak azkartu du guztiz demokraziaren aurkakoa den instituzio hau itxaraldatzeko premia. Datorren urtean egitekoak diren udal, foru eta gorteetarako hauteskundeen ondotik ordezkapen legea aurrera ateratzeko ziurtasunik ez dutelako. Neoliberalismoa sustengatzen duten bipartidismoa da monarkiarekin batera, oligarkiaren interesen alde egiten ari dena, milioika herritar miseriara eta etxipenera eramaten ari dena. Monarkia frankismotik inposatu zen eta ez du inork inoiz bozkatu. Herritarren 75%ak ez du aukerarik izan pairatzen dugun konstituzio monarkikoaren inguruko iritzia emateko. Burujabetza ezin da inondik inora egon familia baten eskuetan. Ez gara subditoak, herritarra gara eta erabaki nahi dugu. Manifestazio hau sustengatzen dugun herritarrok zein eragileok deialdi zabala luzatzen diegu herritarrei monarkiaren aurka mobilizatzen segitzeko. Prozesu demokratiko bat irekitzaren alde mobilizatzeko, estatuko herritarrak zein herriek geure etorkizuna erabakitzeko aukera izan dezagun. ahotsa.info.